jateko dago eskepa. Hori gozitxe dago. Hau prestatzen genduen bitartean, ekipo erdia egon da hemen, marrubiak, jaten olioarekin, olkia Nik hau ez du poratu, Ez du poratu, txorizoa. Ni atzen egon, naz? Claro. Ganien. Ze pentsatzen zua. Hemen norbait lanin barko da. Langile bere janin berdire, pentsatzen donik. Euren ordua eki jateko. Bueno, baina hemen bere zintuzuki horre preokupeta jo, nik hori jan, orduan ez daiken lan ondo, orduan hori. Beti egon berda koordinazio bat langilekaz. Ez. Ez. Txarto ditu dozu, eskepa. Txarto ditu behar dozu, ez? Ba, ni ondo trato doztea, osea, que ni pire bai. Horrengo bigarrena, izokin fresko eta ketu tartarra gari zein zuriekin. Ningo duena da, horrego du, izokin freskoa, gero ketua, ibiliko du gutxi gora 200 gramondik 100 hemendik. Vale. Azkenean zapore fuertea gehiago dauka eta gutxia botako du. Gero, botako izkiogu, kaparrondoak, alkaparrak ekarri izkikepa nik honek sekulen nituen ikusi, Hemengoa txikiak izaten die, honen nungo diekepa. Horrek pentsutik italianoak. Italianoak kostumbrezko dekia. Bai, kaparrondo. Bai, alemanak hau. Bai, alemana. Hori alemana. Ba, tartarrean oso ondo eratzen dienak. Ba, da hori kaparro jobe bai, impresionante da. Ba, hori botako zeu. Gero, tipuleta botako jo, erdi batero. Milua ero eneldo. Eneldo. Perrexilla pixkat. Gero, arrautza gorringo pare bat. Mostaza. Ziapea. Soja, saltza. Bai, zereza ospina, arrautza gozie. Gaz pixkat. Urrengoan topa bertzut jerez espezial bat. Janari entzako dau. Arrope de jerez. Eta zer da holan... Arrope da modena modunitzen da bihar, baina matzan kalidadea jerezekoako bieda. Modenako agatzan zerak maztiek, origina Espainiatedekia. Da jerezen egin dire arrope bat, konzentrazioa bardinen, beroaga zen jebiar, da dekozu ospina, eta dekozu krema da arrope naturela, ez horti denetan saltzen dena hori da, binagarria eta azukeria botatzen. Arrope de jerez, esaz du. Arrope de jerez. Vale, eta erabiliko dugu hemen. Vale, izokina eketu ezure kontu, nik freskoak injongonaz, eta honek ingo duna da, laukitan moztu, eta katillo baten jarriko dugu zaurrena, hola berezia, badukagu hemen. Claro, aretxa eta... Bai, hori... Espeziala. Zeuke enkargu zein dakoa zuretzako? Hau... Ramonek izozun. Ramon da donostiko personaje bat. Bai. Oso berezia. Osa, ikusten dut, personajeak zuena elkarrekin ibiltze zariela beti, ez? Hombre, ala entzikizin, berda, bideak, beti batek estekoz. Bai. Eta ari eskatuta? Bai. Arek egin duzu gozasko. Ordo duen. Bueno, eta, kepa, a ber, jatetxea, ja, zenbat urte, utzi zen, eperra 20 urte erolan? 20 bat urte. Bai. Eta, no se, hasi zinen, keian kontu hau, ero nola okurritu zitzaizuna? Nondik, ja, bakarrik, ke kontuetan da sartzea? Ba, niri keak guztien daztez dut. Bai. Duen, hori guztak eran, ba, zanen, hau neukin berdot. Eta hasi zanen, ba, investigazioa. Aha. Hor kanpora ero jun zinen, ero hemen nintzen? Iparralden asko. Iparralden dau pertsona bat nitzako referentzi izen da, eta beti esaten dut. Da zona, esaten zuri kompetentzi. Hemen ez da kompetentzirik. Pertsona batek gauza bat ondoikin badeu, ondoitzen dugu. Da, deko horre adurreko beko alderdien keatu itzen dugu, bertil. Bai. Da, ganera sistema originala gazitzen dugu. Salmoiak keatute eskaitxe. Bai. Eta egur espezial bat nintzen dugu, olmo. Olmo esan da euskeraz. Olmo. Ez dakit, behitu imeorko dena. Ontxe, Wikipedia, olmo. Olmo. Behitu mesedez. Elu jarren, noin momentu baten. Eta area zik ez izen duen? Ez, baina beti... Horreko kizeben de San Juan de Luzenten da txubet. Bai. Eta han Elixian parean. Da beti gutxe zituzun eskaparatean, 40 urte, Bai. Beti gutxe zeuen... Soter, kaviar, salmoia eta foa. Lau gauza, baina laura goimaiakoa. Ez zeuen saltzen gehiago. Da gario sarratu zeuen. Da oin egiten dugu erak, da momentu honetan Frantzien
Bai. Berak saltzen deuen salmoi guztize, eitzen deu, ebai kutsilora. Ni egiten abil moduen orduan. Ez dauka makina, dana kutsi, eskuz dana? Eskuz itzen deu dana. Da nik anaskik ez dut, eskure baten. Hori gaitik, zeuke gure zuen formi motu duzu. Zuk esan dezuzu, inberduzule, eta, filetetxuek. Hor, garrantzitsuak laban hon bat izate orduan, kutsillo hon bat, ez? Kepa? Kutsillo hon bat, labana ona, exactamente. Olmo sumarra, da, Ja, bakiu, ikasi du. Eta... Zuke nazteko zezu horreri, holan, da guk ingu duenegaz, alango mariposatxuek, jateko. Vale, nik hartuko behar dutena, eta gero nik hartuko behar dutena. beste egizuke zeure kontu, segurezuna. Vale, nik hau, alde batetik, ingo duna da, naztuko ditugu bi hauek, eta bukaeraraino ez diogu naztuko beste osai guztiei. Gero hartuko du, jungo gara beste ziapea, kaparrondoak eta dena nazten, eta bukaeran, zerbitu baino 5 minutu lehenago, orduan ingo dugu ja nasketa denakin, Zer ez dela, ez du nahi dugu izokina bere zapori aukitea, eta gehiei ez jatea marinatuak, Momendik, 1 gramo gutxi horrela, kepa... Bueno, baina hori gero jango zu, edo jango dire. Bai, hau motzada, hau... Motzaba daitu. Erra, genero. De la panza sale la danza, ingo zu, gero. Zenbat urte, keiakin ja, kepa, noz hasi zinela? 11 urte. Eta, bueno, lemoan zaudete, ez? Oekoin? Bai, handau gazen gaurzen gestiñoak egiten dau. Jatetxe barri bete iriken da hortik eta... Berak ez saldu berdau, ja. Bai. Nik ja ez dute... Azoketan dagoten da, bera, bai, ikusten du, Ez que egonin berdeu. Egonin berdeu. Daik errepere egonin berdeu. Bai. Biek, eurintzako da negozioa. Bai. Eurina da negozioa, hobeto esan da. Ja, orduan, jubilautu ez kepa. Soñakarren ez, baina, bai, jubilautu baina, bueno... Zu jubilauko zera inoiz? Nik beti ingo zuzer. Edo txakurrek hasi, edo makila hartute pasean joan. Ondoan ibile barko zu makiliak egin. Makila... Makila horrek historia dauka, Ez da, kasualidades hemen makila bat ez du ekarri, Bakizu Bilbon azten nozuko jaietan, makilaren kofradiak, da organizadoria horrek sukaldaritza lehiaketak, mungizeko sukalkie, makaiauenak, berdeko sukalkie, marmitakoa, txipiroi bai, eta gero joaten gara herri batera, Karrantzara. Bai. Da hor dekiez ardi berezi batzuk. Latxa arpei gorridune, rubie. Eta latxak arpei baltzekoak. Da direz, latxan artean, nitzako, bueno, señoritek. Bai, Eta esne espezialak emotik jo. Bai. Egun baten erongo zute Karrantzara gure guztuen. Eta zela, beste latxan ezberdina da? Esnie aldatu egiten da? Bai, baltza, por ejemplo, da rebeldea, hori anarkistia da. Bai. Da joaten da mendire eta berak gure den egiten deu, gero haumeri ez duten moten esnia gure badeu, da bitxo bat espeziala. Rubie, tranquileko da. Bai. Eta horre Karrantzan, egiten da han suceso, amaberkinen elixan, jai bat, eta egiten da gizedue, ardien okeleagaz. Eta gada gauza bat, diferentia. Da ganera, eldute zara lehiaketera eta egiten dire, ardieri pan, ebai zatibet, zemat zari, 10 Da zeu garbitu inberduzu, zeuk inberduzu dena. Da lehiaketa garbiena dauena momentu honetan. Bai. Ze bestiak eta zukalkien basaltzia, okelia bai, holako trukuak eta ikusioz jendia ira. Pilpilerako... ekarri inde, Indez, baina baina prigiut etzian da konzentrazioak, harina urtentako saltzeak, bizkainera saltzatxe eskinetik sartu, en fin, da pentsen dire basuan zamarra txupetan zauzela, nik antxamarra ez to txupen joz bere, txupetea bai, ze guztu gilok gizo ben. Eta kofradia zuenako Karrantzanakin ze ikusi duko, Bueno, eske gu gara, guzen dugu protegidu indir dire bertoko produktuak eta bertoko kostumbreak. Bai. Eta makilaen kofradia ingendun, ze bakizu makilak ez lehenda bat hau. Bai. Mendian hasi, etorri herrire tani nagusi. Eta bakizu, hau ganera indi dau misperoagaz. Bai. Dau misperoa egin dire oin, udebarrien, joan mendire, eta misperoa markeu, eta honek urteten duzia.
hone markak. Eta gero, danatiz diferentiak, ze paluek ez dira danatiz desberdinek. Osa, makila igual bat ez duzutu pako. Ez. Osa, que, hau bere jenteak ez daki, makila ez da palu, dozalango palu bet. Ez. Hau iparraldekoa da. Baina horreri bere injarren mendarakea. Bai, eta, bueno, jode, eta gauza elegantia da gainera, oparitzeko eta... Telesforo Monzonek erote zuen beti. Bai, egize da. Da gehiago esango du, da karrantzan dau behi bat baka montxina. Bai? Baka montxina, behi montxinia, eta dauz txakur batzuk bilanoak. Bai, Espainiak esaten ziren. El villano de Carranza. Que no son alanos, que son villanos. Da bilano gaiz baten dire saldiegaz, da montxinek gogorra tirez, topatu egitzu, Bai? Eta on ja ez, bueno, baina egin dira oinakarren. Joaten direz mendire, eta montxinia topaten dire. Eta soltaten dire txakurre. Bai? Eta txakurre normalmente agarten zo. Edo kaderan, belarrien, edo musturrien. Bai. Eta horre gaina ez dira soltatzen gaina, Zorgaldi zintzile guteni. Da kauen behiek edo txalak, bera jozten da. Etorten da Karrantzanoa, da pun, sokakaz lotu eta kamioirez. Da, horra gauza bereziziek, eta bila oin rekuperazioan da, osea, zangotut da montxinia, bai. Montxinia sokamuturreiko peligrosoa da, Zetora modun topatetun dugu, Vale, gari zentzure egingo dituna apur bat, egozi, Bost bat minutu ero eta gero salteatu ingo ditu. Akarriko lan, gordin puntuak entzeko. Urrengoan trigueroak ekarri, Bai. Horre berdia tirez. Hone perdia diaz. Triguero finago diaz. Eso. Triguero etxen da, gari hartien da errek ezin edrantzaiot zenean. Horre, Trujillon, Extremadura. Entziklopedia bada, Kepakin, bueno, ikasi nahi bazue... Ez tegot internet, Ez tegoz internetik? Da... Eta kea interneten egongo da baina? Ba, ez to zabilik. Zu ez dauela. Nitekot, itxu, gozat esangotit. Euskadiriko telefono espezial batekot. Bai. Hau da, txalaparta. Eta Afrikera joaten esanien, tantan. Tantan. Da kubre honan nien, salsaku gana. Zeta kubre doke jogu bainoa. Hori telefonoa gaur egon ezin jaukik, epa. Hori, ez taktilez... Osta bere honek ez deke lokalizadorik ez zerbe eta politiko epa aurraten dira oine, Holokoak egitzen da, bai, Ai, majo. Zu ez erdi politiko ez da ikesaten, ba. Bueno, politiko da, nada, jatia de politikoa da. Bai. Baina ezkendu nikutu, gero ingu berko horren gaino. Bai. Bueno, nik hemen, kaparrondoak, pepinilloa, perrejillo apur bat, milu pixkat, dana nazten jungo naiz, oin gero arrautza gorringo pare bat botako izkiotorra, kipul eta erdia, eta hau dana nazten jungo gara. Kotxillo ondo manekaten zu, Horre boten dago neurrieko zineru askotan, zelan manekaten dugu kutxillo, Nik irakasle oso nahi duken esan. Akordenaz, lehioan ez du zen duzuk Iturbegaz. Iturbegaz, eta Iturbe, bakizu Iturbe etorrezala programa. Etorzan Iturbe? Eta egurre mostan, eskolan emon itxostan. Bigotez. Bigotez, etorri zan ona, eta hemen be egurre. Bigotez da. Bigotez. Oie, ze liburukin da bigotez. Bueno, izeuenak hauko liburu... Bizkaitar saltzan inguruen ian liburu bat. Bai. Eta oine... Tesis doktoral. Hori da. Da, horrek izuen horren piperran gainean, hori, bueno, marketingen asuntu gaitik, Gernikeko piperra esaten dako. Bai. Baina hori variedad derio. Eta bigotez ez deko imitxe liburuenan, variedad derio. Tegun batek diskutiu zein, kontuz. Hartu nuen liburue, zein mitxen dena ben. Bigotezek, eta oin, badakit beste, uste dala, 17. mendean, 18. mendean Euskal Herrian, hemengo errezeta ninguru. Uste dagoela liburutegian sartu eta egun guztia, eta... Bai, ez teko beste zeinik. Zeu jun beharko zuen laguntzen, oin? Adarra joten. Zebi, zue bizon hartien, zerranik ez. Bigotez, persona bat, horrek ez lan indeuen lehioako eskolan. Bai. Nitzako daunik eta... Eta daki... Artxandakoa bere, ona da. Bai. Nik baskerin kontra ez dekote zer bere, baina lehioako eskolia da, Lehioako eskolatik sukaldari ona asko. Ona purten dire. Da publiko da. Bai. Claro. Bai, nik horatzen da, nik lehioan negoenean, ez da, hartzandakoa, astakeri bazan, ez da izen bat diru ordaintzen. Orduan, oin baina ordaintzen da. Bai. Bitxeo baina ordaintzen da. Da, hori kinpulia da base, saltza bizkaina egiteko. Kinpule gorri izen da beti. Eta... Ez dutzu kasuen, kepa, lehen ez uste zoa bibiltzeko? Hori puntetxu kendu ganeko lehenengoa zala, eta hori gozoa da. Fase ningu txikitu, esango ez duzula anguztu emogotzen. Seguro, na? Bai. Gaina lehen zazte, erabilatzek aldi eta azurik ez dira. Ez da bota biarra zerbere. Ez, bota ez errez, hori ez. Eta, oin duda bateko, kepa. Gu beti normalian jaten dugu, zuek isokine berdela bekarri zuketu, okelie ketzen dabe bai?
Bai, oin bakizu dau plater bat modan, Bai? origina Rumaniakoa da, Bai? pastrami. Pastrami, eta ze okela. Pastrami da ardien bulerra, Bai? eta faldakoa, amengoa, Bai? eta okeliek azbitzen da. Da pastrami da daro mazerazio bat, honetakoa, Bai? bigunduteko, eta gero keatu itzen da. Ah? Aprobia itzen dago ja, Hasi zara aprobeian. Etzian iken dut hori. Karrantzaniagaz. En nuestro sector. Hor dau, Nueva Yorken dau jatetxe famatu bet, Bai? pastrami horrek eroan zegoen lehen aldiz Ameriketara. Bai. Oinona sartu da. Birun badauz ja nitak jena lokal bi emoten dela pastrami. Dau bat, Alameda, Mazarredon, San Debizena, Copper Kelly. Bai, horrek, ze horrik usio, horreli salmoia gazanek saltzen zo. Eta hordeke pastrami. Da, egoten pregunten nintzen, ¿dónde compras esto? Pum, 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 da... Ya está. Ya está. Baina ingo du, da ganera izetu du rumano bat mungin esan zet, oye, cuando venga tu abuela de Rumanía, bakizu, esan zuten, bai, izan zuten mamari ekarteko pastrami originala. Original. Osa, pastrami, esaz du, modan dago oin, Sekula entzumari neukan, eta... Bai, pastrami. Pastrami Katz New York. Kati, una Katz New York, hori da. judía rumana. Bitxo. Da ez tegot internet, Beti gazten da zerbait. Bueno, eta, a ber, koiarat, oin aipatu ezuk epa hemen gabiz, ez dakit zen dendari saldu, jentia nahi badu zuen produktuak lortu, oin bertan... Gazeneri. Hori, bai, Edo pagina webeten sartu keia@keia.es da... Eta han agertzen da? Han agertzen da dana. Bai, ez? Bai. Bada, agertzen zari. Bale, hemen, a ber, kipuleta bota dugu, bi arrotza gorringo, siapea, mostaza, goiarakada bat. Gero, soia saltza, beste goiarakada gutxi gora era. Xerezko espina, beste goiarakada bat. Hau ondo naztu. Garribak izuzea joaten dago ondo. Zer? Salazoizko antxoatxu batzuk. Bai, salazoia bai, behitu. Ba horre salazoia egon gotzen bisi puntu bat hor, nik ustat hori beha gozuan gara, ez? Be, inberduzu monografiko bat, Bai? salazoien gainean. Salazoia bai. Emon gotzu dokumentazioa. Nune egon zinean bermion zeukin zen duen salazoien eror, zer berri produktu bat erakutzi zenean nola zerbait berria. Ingen duzen antxoak salazoi erdik azentxe, jakeatute. Eta zen moz atera ziren horrek? Ba, pasada bat, baina prezizua. Bai, hori da, segigo niken da. Igo nitzen da, eskurin berduzu dana arte. Salazoiek hori gaitik hori prezizua. Bai, gu egon da gauze enpresa batean nolan, eta ikusi nola lan iketan, hane 12 emakume, banan, antzoa guztie, banan, egarbitzen da... Nik ere kotzikotzu zuri salazoien historia. Konta. Ez. Oinez, beste denboria sartu bida. Bai, da ganera fotografiek, dokumentazioa, egarkotzu dute zemate kantidate antxoa itxe zan urtien, non peskete zan gehi hau, gitxi hau, nortzuk ekar ziren hori. Hori italianoak izan zen, ez? Italiano, baina nik dekot fotografiek italiano guztienak ona etorzi den honak. Bai, guk hemen... Dentxisi, Cusumano, Tarantino, Orlando, San Filippo... Dana deko gordeta, etxean, Eta Bermioko museora joan gara. Aingeru gaineta, bizitingu Peskadoren museoa. Dan ikusiko zu, Bizkaien zelango kartelak latatarako intxeziren. Bai, orden. Handauz gordeta. Gara gotziko zut hori egun baten. Eta, bueno, eta errojoen koluzinho deko zuna eskukoak? Zema deko zuz horrek, olakoak? Olakoak... Ez, baina eskukoak beba deko zuz, ez? Bai, badeko bat. Badeko zu? Igual bai, ekarra, ya non zau. Non izin zan, zer... Horten Bilboko jaizetan, ez da izerako. Honek beti jaietan eta beti aurkitzen duen beti zerbait berezia erakusten dit. Hamilton. Hamilton bat. Hamilton. Hau Hamilton da Ameriketako sesezinoko gerrakoa. Bai. Kuban erosi nuen. Eta martxan dago, Bai, bizi da hori, bizi da hori. Dautapia presiñora joan berrien roskara doa. Ah? Honetarikoa bakotezko usatxu batzu. Horrek badeko, bai. Gerra zibilekoa bakotezko usake, Karlista dakoak. Etxien lekuri bai, horne danak ordenetako, nun sartzen da dana? Dana orden eta makileak. Bai, basa ordena hortan fina. Da Afrikara joaten esanin beti karten duzu zer. Bakizu Afrikara joaten esana? Hori izto jakit, Kubara bai, baina Afrikaraz. Afrikara Beninera, Benin. Antiguo reino de Dahomey. Tan nizek hartzen zu? Bastoiak.
ebanoskoak, santeriakoak, budu ez, santeria, animismo. Kolaborazio bateko Afriken, budalak. Eta abade etortzen da. Hospitela eta Andrantzako residentzi bi. Da jo dute 10 egun, 12 egun. Ez da gelioten hau, Hombre, jangoikoak ezetako gertuzku mundunera, bizitzeko, entzien egoteko ez. Bueno, hau listo daukagu, eta oin, ningo diona da, izokina. Bakizue, bia dauden astuta hemen, ketue eta freskoa. Eta oin, utziko dugu pare bat minutu, eta bien bitartean ningo duguna da, salteatu ingo ditute apaintzeko izango die bakarrik, azkenean honek garizein zuriak. Eta hemen daukat bitxisua krema bat. Bitxisua krema bat atzo etxin inoela. Esan sostien hori bitxisua, inbinte zeuela. Euskaldun esan, uste, zukaldarisa, hor historia bat dao, uste. Hori kontako txunik. Pota. José Félix de Lequerica, embajador ante las Naciones Unidas del Reino de España, ordun de la dictadura. Anaie Bilbo kalkatezina, gogorra, makine batek ez etorzen konduzitzen Madriletik Bilbora. Da horrek antzain zeuen porrusalda batan Nueva Yorken, embajadan, eta kozineruek gero, otzitxuin zeuen natea bota eta hortik urten da bitxesua. Euskaldunera, Euskal frantzesa bakizu. Dana eurentzako, dana eurentzako. Frantzesa bakizu da. Toda pala bakina. Hori da historia. Oin bakizu, José Félix de Lequerica. Ni banekin olako zerbait bazeukala, baina... Bai. Azkenean da porru krema bat, gero patata, porrua, kipula, patata, egosi, gero birrinju, eta gero botatzen zaio, esne gainen, nata pizkat eta esne pizkat, eta ostu, eta hotza jaten dana. Hotza jaten, bitxisua. Bitxisua. Bai, gero bitxitik dator, inventatu zala, horre bitxin, ero... Iba Bilbon moduen, bakalau al Club Ranero, zaitxita. Club Ranero... Zaitxi. Hori zanan gaina da. Hori izen zan kozineru bet bilbainakoa. Bai. Karibari. Bilbaina korbatia esgute zela? Ni horra naz joaten. Ze honiek arren signo fascista teuzu barruen da ez guzetan saltzeara. Aha. Osa, larri jukin naz, alergizien sartzen naz. Holoko edau zoniko anan? Bai. Muy demokrazia, baina... Neskaitxe. Eta... Karibari hori joan ziren erranera jokatuten. Bai. Eta orduen, nazte bin ziren pilpile pisto bategaz. Da hor dikurten dut, bakalau al Club Ranero. Bai, baina gero, eta gero Bizkaina hori beste batek, igual asmatu baina botatik Bizkaina pura botatziena. Bizkaina jak giro asko deko, baina pilpileteko besti, pilpile lehiaketan daiken den, hori ez da pilpile, hori da bakalau ligau. Eta pilpile zena ba? Pilpile da angula moduen, pilpil. Ba, irekin behar dau. Claro, da, sakabo, eta la bazka erreposuniste mozute, berotuk eran ozta bere, pilpile gurtezen zo. Pilpileko errekinak izen ziren Bilbon, izena, apura iturralde bat. Bai. Apura iturralde eukizeuen jatetxea Plaza de Torosen aurrian, da horreko ziren zen toroan buzen guztia, tororuen zako eta kriadilak emitxozetu zen. Da horrek zuen pilpil. Eta bestia ginen zeuna pilpil izin zen Busturianakoak. Busturianak izun honemo zen dendea? Ez. Lersundik kalean bajetuk eran, han. Da horrek izen ziren lehenengoak pilpil egiten hasi zen. Eta gero Marquesa Paraberek esaten beran libruen. Bakalau el pilpil y bakalau ligau. Baitu, liburu Marquesa, ez tekote hemen, baina hemen eukiten dugu, gaur ez tekote hemen, kasualidadia. Para beran liburu, na. Bai. Baliztin ibona da. Para berena deko nik bidekuz, eta ere biliduz errazetak hemen beriek. Bat reposteriekoa dauko? Reposteriekoa oso ona da. Oso ona, ze lehenengoan postrerik esan, egon? Exacto, baina hori zezan... Esan izen Marquesea, ez ezerberez, Maria Mestagerri etxago. Baina izen zan landara bat oso... Lehenengo frigorifikue berak eukien peninsula. Bakizu inok errako dezetzon? No. Gero ikontraza batek. Ze gero inzeuen liburu bat eurentzako, hori liburu deko neuk. Osa, inzeuen liburu eta berari erregatzen lehenengo frigorifikoa. Ze lehenengo frigorifiko egiten ziren Bilbon. Lehenengo hori zezan zen lan sekon marke liburu deko zen. Frisan, Bilbon egiten. Eta Westinghouse bere bai. Hore, Westinghouse... Westinghouse bere frigorifiko egiten ziren, bai. Ni dekote zerrezeta guztiek, presiñoko lapikokoak, Pronto, Laster, Majefesa, Arin, dekotez liburu guztiek gordetatzen. Eta Frisanekoa pe bai, eta Westinghouseko daukot liburu bat kosinekoa, esposizio bat iminteko hemen.
entziklopedia bat. Hau, azkenean norekin moldatzen zan ondo? Bere nahiakin, nire aitakin. Honen aitzak imitze zuen... Honek liburuakin burrukan ibiliko zin batak aber zein lortuko bestiero lapurturo. Gero berak eroatzen zituen, danak, akauen. Demitze zeuen, deian imitze zeuen. Hori 40 urte, fundatu zuela. Bai. Da, mi hermano el cubano me ha traído un libro, ¿qué tal? Beti, mi hermano el cubano. José Luis Iturrieta Berrio. Bai. Vale. Bakizu santu bete berduna Bizkaian ja berri bat? Zein? Pasioniste bat? Bai? Aikapatxi, herritakoa. Bai? Toain, gure. Ja, bitxe bat pizir bazten goaz, giputze. Holako konturik ezatara hemen, kepa. Gero azartik inatezela eta oine territorio bakizu. Oin batek, San Ignacio, hori importantien izen da, nintzako hori da berez izena, San Ignacio de Loyola. Bueno, listo. Kutxura eramen ja painu botaldan moduen, baina gure lehenengo errezeta, bigarrena. Gazen aditxu, hori plato, hori... Eta hau zer esaten zen duen, zuk? Hemen barruen igual sartu hau? Bai, sartu. Sartu holan. Sartu holan. Hemen dako, eukingo gaion. Miso horralbotxu baten. Edo, hemen bertan. Ingotena, txan, kepa. Plater txiki bate, Astikoa, hau? Bitxo, hau, baltzien. Baina, hau... Minen heldu apurtxu bet, Saco, al revés, Lo del plato pa comer y los cuadros en la pared. Kepa, hori da, cocina en miniatura. Berda prueba. Holantzi. Ya está, bello. Baten presioan, bi. Gaur, bizkaitarrak etorri gara eta hemen etxea lehioti bera botatzen. Venga, guazen probatzen hau zelan doen. Bueno, lehenengo, hau, keia pintxoa dituko dut zegoni. Bai, pintxo, bai. Jo vengo, kepa. Zuk emongo zizu emurizizu jaten txorieri moduen sosoak. Ez, zeukartu. Zeukartu. Zorizonak. Una, ez? Oso ona. Produktu honekin normala. Hombre, hori alan da. Gaur jau probatuko. Zu bakizu, a ver, kepa, produktua behar da. Gaur egon, ez da sekretorik. Kantide txikerragaz, haitu zer ikendan. Bara jendia gure doa, Ezin da. Zenbat zabizi ez? Ja, bueno, kantidadea nik ara bizitan juten nahi zen bakoitzean topera lanien zabiltzatea. Bueno, normatibe barruen, ze kiloak kontrolitzen duzko ez. Bai. Sanitariamente kontrolitzen duena. Eta hori bertan, aizatea, izokine, egaluzia, eta berdelana zer da? Berdelana... Oine... Berdela beti indu. Bai. Da galbazke guk egintzegu motrikoko batzuri, maizor. Da guk atutun zegu. Eta orduen, oin guaztian indu apurtxo gehiago, Azteleni ez tein osatu zuen alagun batzuten da zuzei italianuek, programa bakarabetan. Eta nahi... Da, orduan berdelain eskatutzu gauriri eitxeko. Guk egiten du. Guk egiten du normalmente arenke. Bai. Arenke botetzen duzke normalmente Dinamarkatik, ja filete huen je. Arenke gozoa da, grasatzue da, sanoa da ganera. Arenke gozoa da. Normalmente gauza bat ez da hori, normalmente nordikoek jentzue parabu biologiko. Bai. Da paro biologiko dauz arenke gaz. Claro. Bueno, horrek asko saltzen dire, baina asko gordetzen dire porziluan, ez da gozo batzune. Hoi hau dau, la madre que le fundó. Segur, bai? Gozo. Eta deko, ke puntue, baina... Ba. Eta kaparrondoen abaritzen dira, Nungo ezin kaparrondoek? Italianuek. Italiano, zukalden artista diaz, Italiano, Daniel. Bakizu esaten diren italiano. Roma visita, fe perdita. Eta beste sakun bat hau. Milano labora, Roma mancha. Bueno, hemen gure gaurko bigarrena, izokin fresko eta ketu tartarra, gari zein zuriekin, zura garria. Oin, inguna da, irugarrena ziduen, fuakin. Bai. Karameloa apur baten sartuta. Da, se acabó. Bai. Ez dugu biergaio.